Iepa! Bestie bebai. La bestie bebai. La bestie bebai. Aurrera? Ez? Bai. Txakurrek isildu bestiengo. Txakurrek isildu bez? Alai! Isildu da? Bai. Zeure izena? Neurie bego. Bego? Bai. Ni Zuaitz. Zuaitz, ni. Unai. Zuaitz. Zuaitz. Urte askotako? Bai. Jesarren eiteke zurekin? Bai. Segaitik ez ba. Ja. Libre dau. Libre dau, ezta? Bai. Mozala ipini biot. Mozala? Bai. Por si acaso? Por si acaso ez dakit. Bego, Coca-Cola? Hori tapeu. Tapeu? Ba. Zeratu? Zetan ikusi biherreztolako ninua propagandari gehien Coca-Colieri. Coca-Colari propagandarik ez diozu egin? Itzi hau, eta edan bez. Edan bez? Horrek asurrek apurtu dut neuz. Asurrek apurtu? Bai. Zeratik? Zukeina probi, Zer proba? Oilozkoan asurtxu bategaz, Coca-Colan sartun, da ikuskuzu zer paseko sakon. Zer pasatzen da? Ba, bigundu egiten dauela, kolorik enduten dutzo. Osea, que... Urek ez dutzo kentzen. Urak ez dutzak entzen? Azizkek, ez edan Coca-Colie. Bueno, orduan, kapo ondo. Bai, goto bai. Jarringo nez orduan. Bai. Vale, tak. Ego, Zer? leharki zaude hemen. Bai, hau benidor txikitsue da. Benidor txikitsue? Benidor txikitsue, bai. Hau? Bai. Bai? Segaitik ez ba. Zer gure duzu gehiago? Benidorrea sekula juntzera? De esperantzari pez. Esperantza ipez? Ez. Ez? Ez do galduan ezer? Orduan zaitzopetan joan biot. Hau da zuretza benidor? Niretzako hau da. Nia mintzen hau oso ondo. Baina, viajatzia eta kanporata? Gernikera, joalike. Gernikera? Bai, da zorrontzara. Zorrontzara. Da nikoa da. Da nahikoa? Boi, hemengo dirue, Bai? hemen izin bideu. Hemen gaztau? Bai, klaro, Bai? klaro. Orduan, turismoa? Turismoa hemen, Gernikeko arbolara. Lumoko arbolara, Gernik ez da. Zelan? Ojo! Lumoko partien dau. Egon, baina. Gernikako arbola... Bai, hori lumoko arbola kante bilitike. Gernikekoa ez da lumokoa da, lumoko terrenoan daute. Gernikako arbola... Lumoko terrenoan dau. Bai? Bai. Ojo, baina, karo, hau ja konfliktua da, Claro, estere gure, ze Gernike holangoa da eta lumo holangoa. Ojo, Gernika da, txikisa. Gernike ze beza. Eta lumo? Handiz, Osa, Gernikako arbola, lumoko arbola da. Bai. Orduen Gernika iluno todo esuno esaten dere, baina niretzako ez da Gernike eta lumo bat. Ez da bat. Lumo da lumo, da Gernike da Gernike. Eta arbolia, lumoko partian. Claro. Kantu ere orduan, lumoko arbola, gabe benkatua. Zeuken miko zatra. Neuk. Claro, eta jazta. Baina, bat azarra euskatengo? Azarratu ditela. Zer, nok esan zoitela azarratuteko. Horregaitek azarratuten bada geuse gitzi bideu. Arrazoia, vale. Hombre, por Dios. Vale, así que kantu aldatziena neure kontu. Zeure konture. Vale? Bai. Neure kontu bego. Zeure konture. Oso, bego, eta baserrien izena? Madure. Madure. Nikan kartelian Madure, ikusiot? Claro, baina, iratziken ez dakizen dan batek iratzi deu. Baina da, Madure. Madure. Ez da ondo orduan? Claro que ez da bena ondo, baina holan ipini dere, da holan dau urtietan. Urtietan. Zuk hori eskatu duzu... Hainbeste biderrez eskatu zatie, kamisetako izan. Estere kasurik egiten. Ez? Hombre, nengo zaten hau da holan, trak, eroan eskilari eta tapeu. Da, ez da errezago izango, zeuke holan, rotula horakino... Eureken, txartu ipine bada eureken jeziela. Euro karrelo dezela. Claro. Vale, hori ere garbi gelditu, Baserri honen izena ez da Madura, da? Madure. Eta punto. Bego, zenbat urte dauzkazu galdetu izazuket? Nik, 80 gotez agostuen bederatzen zen. 80? Bai. Eta osasunez eta? Jateko gogoa, kendu bakoa. Orduen, hori da onena. Onena. Da, jateko asko zaintzen duzu? Frutia edo... Zer remeditxo zaindu bierra baino. Bai? Zer ostantzei nolan planteu. Bai? Claro. Zer jaten duzu zaintzeko? Ba, berduri asko. Berduria. Ia, ganaue moduen iz, Ganaue bezala? Kasi. Eta edan? Edan zer? Edan ez, edan ure. Como las ranas. Como las ranas? Bai, ure tristie da. Ura? Tristie. Tristia? Bai. Baina... Ez da besterik? Kafia? Kafi ez. Ez? Deskafinau. Deskafinau? Kafi ez jatzu gustatzen? Ez, guzteu ez. Usein epero baten dozte. Tabakoa fumetan da benak bizizoa deko moduen igual. Zu kafiekin? Bo! Abai?
Zeratik ez tozu hartzen ba, kafia? Kenduti dekotelako? Kendu? Bai. Zeratik? Horre bat azuridunek joaten zarinien beti topeten da bezeo. Horreine joan ezkero esaten zuen, hau, kanpora, bestie kanpora, teizten dutzua itzun kristo. Itzun kristo. Zeren alergize dekozu baten ezausten medikuek eta nik zeuena. Zelan? Bai, bat azuriren alergize dekot, besterik ezen nipez. Alergizia bat azurzi. Bai. Begota, bestela zeiten duzu ze afizio daukazu? Telebistan pelota partidua. Pelota partidua? Ze pelotari da zure gustokuena? Izena etxate akordetan eta ez izena ez gure zan. Nola hitzen diozu ba? Belarritxu deituten zat. Zelan? Belarritxu. Belarritxu? Bai, apurtxu etolan urtenateko zelako. Belarriak urtenak? Bai. Belarritxu? Bai. Zuke ikusten duzu nian bera jokatzen, esaten duzu? Handaude belarritxu. Baina, izena, ez zatorte beti dez izena deituti arrenda hori. A ber, nik esango izkizut izen batzuk. Artola? Ez. Rezusta? Ez. Olaizola? Ez. Bengoetxea? Ez. Irribarria? Ez. Hau, Zaratamokoa zelan da, Zaratamokoa. Ez da Zaratumakoa, besokerra. Hori ez da. Nungoa da? Giputxe betzetu da. Giputxa, bale, Giputxa. Belarritxu, Gauela, ma. Belarritxu. Belarritxu urtenateko zelako lan apurtxu bete. Gaona da. Ba. Bai, Bai. Jokin Altuna. Hori da? Bai. Altuna. Altuna. Hori da gehien gustatzen zaizuna. Eta zegatik, Bondo jokatzen da belako, testekolako gesto motzik ez juramenturik. ez dauka gesto itxusirik eta juramenturik. Da pelotari. Pelotari. Niretzako. Eta itxura aldetik eta gustatzen zaizu? Asko, zesteko tatuajerik, esteko belarritxekorik, ulie normaleroaten dugu hor beste punkizen eta da, horixe, damudukoa, mutil bet, arteza eta esaten damuduen, eine zuzena. Eine eta zuzena. Ezagutu duzu, sekula personan ezagutu duzu? Ez aber egune baten etorten bada zorrontzara jokatzen, eta orduan joango naz ni frontoara. Ze esango zenioke ikusi eskero? Ba, segiruteko lantzi. Hori ze bidie, eskurtzetako biderik, gero dekola denporik beste alderritik eta danerako biltzeko eta disfrutetako. Eta tatuajeak eta belarritxakoak eta? Bapes. Ez Da jartzen. ulie bez. Normal. Segiru dezela, normal. Bego, manua ni? Basoaz? Bai. Bueno, Urrengo arte. hala. Ondo segi. Barri. Agur. Hala. Bueno, Begok bi aldarrikapen egin ditu hor. Eta gainera esan zenean, kantua neuk moldatzeko. Bueno, kantua prestatu dut, kantua moldatu dut, eta zure bi aldarrikapenak barruan sartu. Kantatu ingot. Gernikako arbola da bedenkatua, lumoko terrenotan eida landatua. Emanta zabaldaigun begon aldarria, jakinaren gainean bego Euskal Herria, Madure deitzen dala bere baserria. Grabau, diskuan. Bueno, Bego, eta mila esker zuri. Bego, sorpresatxo baduka zuretzat. Norbaitek zuretzat mezu bat bidali du. Hemen ikusiko duzu. Kaixo, Bego, zemuz geha. Espero dena lumo aldetiken ondo egotea eta zu ondo egotea. Eta esan nahi nizuke txoritxiki batek esan ditela pelota asko gustatzen zaizula. Belarritxu ire bai desente zeitzei ozula. Eta jakin ilusio handia inditela, hoi jakitek. Espero pandemia hau behandu baino lehen pasatzea, eta hor lumon edo lumo ingurun edo partidun bat dauketenen edo zu ezautzea. Egia esan ilusio handien goliteke eta gustoa inbitatuko nizuke gure partidu bat ikustea, eta gero elkar ezautzeko aukera izatea. Muxu handi bat bialdu nahi dizut, esperot ondo jarraitzea, eta esan dizuten bezala behandu baino lehen
elkar ezautzea. Besarkada handi bat, Belarritxun partez.